Debat. Claro, jo. Berreun debat. Berreun, berreun da... Zagon duke, eh? Zazpida berreun da mar. Behatzi, zortzi, zazpi, sei, bos, lau. Borobila. Borobila gertitza. Berreun garrena, venga. Gaur berreun garrena, una, politia gertitza. Kontuare iagaldu ireula, eta azkenian argitu dut, da laro egita meretzi garren eguna. Ez dela dipu! El que no se agache! Ez dela dipu! El que no se agache! Ebakumen borroka! Ebakumen borroka! Ba, ni aitzi ber naiz, Usurbildarra naiz, eta Donostiko residentzi batean, zarren egoitza batean egiten den lana, eguneko zenbat batean. Greban gaude, lehen esan dizut, 189. eguna deula greban. Eta gaur, bueno, gaur gure greba eta greba orokorrak bat egun berdinean kontzidu. Greba honekin erabat bat gatoz, zeda lan bizitza eta pentsio duinak, eta bueno, gu borrokatzen aia gure borroka era horrekin erabat lotuta da, bestu, bestu. Baina, noski, guk esan dugu, 189. greba eguna, deu. Guretzako egunerokoa da, azken aldi honetan gainea, egunero egunerokoa. Astelenetik igandea. Orduan bai badala, hemen gazgozua, hemen. Ba ez guk, bide honetik guatzela, ez guk eskatzen nahi gana, ez dala oso justua da, bueno, guk oso argi da, gau, oso justua dala, eta beharrezkoa dala. Baina, bueno, pixkat guri reafirmatzen bezala, eh? Ana Bertxana naiz, Beasaindarra. 1987, pasadan benden, Ordiziko residentzin sartu nintzen, ba, kasualki, udara baten lan esartzeko. Bueno, eta baina gaur egun argiki, hiru urte dara marret liberauta, eta tokatu zait, ba, liberazioko hiru urte hauetan, ba, borroka jota zu. Ez bat montatu behar da. Zatik, itxaso da argixau ba, itxaso... Daukegu impotentzi bat, nehar gure bat askotan hori, ikusten deulako... ez zaigula... Osa, mesprezu bat sentitzen deu, diputazio aldetik, dala... Baina... Ezke, negargarri. Ez entzuna, bai, beste aldea bidatzen du. Hilabete, urte eta pikon haitu diesan ez, ez dala jan kompetentzia. Barkatu, nola ez dara zuen kompetentzia, zue jartzen ez dedirue. Paperan gainean behek ez dira izango patronala, baina azken finean, bai, patronal figura hori da, azken ean dirua hartzen duna, diputazio. Ba, Gipuzkoako Batzar Nagusietan patronal bateko buruak esan zuen. Ba, sektore hau sekula ez da maskulinizatua izango, gizonezko egitza igulako inporta emakumea garbitzia, baina emakumea egitza gustatzen gizonezko garbitzia. Hori da laburpena, ez? Bai, hori da. Bai, laburpena. Baina, gu profesionala geha. Gure lanian profesionala geha. Zaintzaile, bai, zaintzaile, garbitzaile, badaude sektore batzuk, eta kasualidadia alda, gehienetan emakumea gehala. Kasualidadia ez dakit, ez dut uste. Guk bihar 200, eta zein guatzen da itxona monak hor greba sofritzen nahi dira, zeintzuk? Ba, beraien familia artekoek, guk, eta ba, ingurun dauzken gutxi batzu, beste inoreztak horratzen. Asko zobeto zainduak egon beharko lirateke. Ez, dena da, denbora dago konometratu. Aber, pertsonak egiten dugu lana, ez da torlojuak egiten lana. Eta, hau dago, montatuta, torlojuak izan balia bezala. 7 minutu horrentzako, 8 hortako, 9 hortako, hainbeste pertsona. Ezin da, hola, sistema hola ezin da eraiki, zaintza duin bat emateko. Ezkerrak ez ditugun lau esku. Ose, bestela horiek ere, osea, denak erabiltzea behartuko gintuzten, ezkerrak, ibakarritu. Gauzak pila bat egin ditugu, ideiak ez aizkiu falta, baina askotan
ikusten deu oztopo jartzen zaizkula hortako ere. Eske zerbitzu minimoak 180-90 die. Ordu zerbitzu minimo gain altu die aukerik ez diola ematen kalea irtetzeko. Gure greban ditugu gutxiengo zerbitzuak mantendu dizkigute Gipuzkoan. Gaude 180 eta 80-ekoekin. Ba, lankide asko barruan daude, lanien daude. Eta bueno, denak zauden ahi gure gustoango ginake, baina ezin dugu. Bai, hori da, ni adibidez, greba nikingo greba goizeko 10:30-tik ordu batak arte, ordu batean sartu berde gutxiengo zerbitzuta. Venga, aio. Guk biharrez greban segitzen dugu, bihar da etzi, da aurrengon. Gutzako hau gaur egun berezigoa bai, baino, bueno, gu atzu berreban ganen gaur, eta bihar da. Eta, bueno, goizen egualdi bezala, goibet xamarazia, egizan nila goizen, eta oain ja euskatean einen, eta martxan hasian einen, gogortxugo eta ba, honek da berat noiz bukatzen duen deseatzen. Eta, bueno, ondo hasi giztuek, venga, hala, jo! Feliz!